Segatik uste duzu kooperatibek lagundu dezaketela mundua hobetzen? Bueno, nik esango nuke alde batetik kooperatiba bera oinarrigatik, bere estruktura, bera nola sortu zen, eta sorkera hortak dauzkalak alako ezaugarri berezi batzuk, ez? Munduak nik erabat eta gehiena bizi izen dutena zer da, benetan Mondragon esperientzia, ez da, nau ere, pixkat igual alde hortatik, ez nahiz oso objetiboa, bizi guztiak kooperatibatan egon izelako, ez? Baina zer ikusten dut, sorkera haure, Mondragon Unibertsitateako sorkera haure, momentu zail batien izan zen. Ez dugu konparatu biaren dagoen situazioa, lehengo situazioekin. Egoera zail bat, gerra ondoren, zatik eta handi bat, ekonomikoki erabat gezki, eta hori izan zen bultzada handi bat, eta pertsonan parteidetzarekin, pertsonan solidariarekin, pertsonan lanarekin, aurrera eta esan gauza bat, ez? Eta hori ikusi da gaina hainbat urtetan, zer gauze lortzeko kapaz izan giran. Orduan, oinarri horiek hartuta, nik esango nuke, horiek, adibide oso ona dela, baita beste toki batzutan ere, errepikatzeko. Baita ere esan behar dena, nik uste dut, segurazki ez dela, ez du erreza Mondragoko daon idiosinkrasio hori, ozen idiosinkrasio hori beste tokitan gauze berdina izango danik, egongo danik. Baina nik bestaldik oso konbentzituetena hona da, segurazki planteatu ezkeo beste ozen tokitan ere, bolondate asko, bolondate ona, eta serioski azizkio, hemen lortu dituen gauze guztiak, kooperatiba eredu honekin, beste toki, edozen tokitan lortzeko ahalmena eta aukera izango den dukela. Nik hori nik garbi ikusten dut. Eskerrik asko. Eso, gracias, José. Ha sido un placer.